Kaixo izan. Egunon, Eugeni, Zego, ondo zazu. ondo, mentxe, pozik, meneotaz. Ez dakik gauza bat esan behar dut. Bota. Ematen du Amerika aktore bat pelikuletako da guapu. Ez que ze jende totzean hemen de dio. Doktore, eratuta galdetzea, eta kanpotarra naizeno, hemengoa naizeno, ogurasa kanpotarrak izenagatik, baina ez, hemen oiartzuarra naiz eta Bueno, hemengoa. asko jota frantsesa izan zinteke, baina ezea. Ez. Oiartzua da, Bai. familia zumea da, Horia. zuk munduan mugitutako pertsona bat, familiatik jasotzako zaletasun bat, Bai. zer sintitzezu sofa egiteko bagaia, zer da sofa zuentzat? Niretzat, ni ureta sartzen naizen bakoitzean askatasuna sentitzen dut. Eta azkenean, niretzat ia habitat bat, denbora gehiago pasatze batzutan uretatik kanpo, baina orduan oso komodo sentitzen naiz uretan eta azkenean hori sentitzen askatasuna, ze olatu bakoitzak emate dit aukera maniobra ezberdinak egiteko, eta ez dakit, adibidez, egun txarra baldin badakat ureta sartu eta ateatzen naizenean, ja beste umore batekin nago eta eguna ja beste kolore batekin ikusten dut. Babesilekua izan daiteke itsasoa. Bai, baita ere, babes lekua eta baita pixkat estresa edo egun txarra edukiezke, o lo que sea, askatzeko aukera ematen dit, hor olatuak hartzen nago, eta ez dakit, estresa eta dena kanporatzen dut hor uretan, eta egia esan bai, babes lekua eta laguntza emate egiten leku bat baita. Sofa ere kirol bat da, nahiz eta askok astakeri bat bezala ikusi edo egokeri bat. Badaude gauzak egoagoen, horiek esan behar da, baina zer bugu dakazu edo edukiko zenuke sof munduak. Bueno, nik uste gero hori pertsona bakoitzak helburu bat edukiko dula, baina nire kasuan, nire etapa ezberdinetan helburu ezberdinak eduki izan ditut, batzutan igual lehiatzen neonean eta txapelketa munduan neonean zentratuago, nire helburuak zian txapelketak irabazi, emaitza onak egin, ureta sartzen nintzen bakoitzean gehiago neon zentratuta hori entrenatzen eta horiana. Baina guain ja, lasaiago nabilela eta beste momentu batean nahola ureta sartzen nintzen bakoitzean saiatzen naizena disfrutatzen. Disfrutatzen, olatu bakoitza gozatzen, eta hori ondo pasatzen, jende lagundu, eta hori, gero bakoitzak segun ze helburu daukan, surfari esker, nahiz eta kirola izan, hori, bakoitzaren momentuaren arabera, gauza bat emateko aukera dauka, o bestea. Nola antolatzen zenuen entrenamenduak zerretiek kanpoan kompetitzea tokatzen bazitzezu ezin dituzu kalkulatu angolatuak zehatzmean, orduan nola antolatzen zinen. Bueno, hori azkenean, zuk esan bezala dukini, ezin duzu jakin zehatz mehatz ze nolako olatuak egongo dian zoatzen lekura, baina igual gutxi gora berako bat badakizu, segun ora zoatzen ze olatu mota egon izan dian normalean, orduan, adibidez, ezakit, olatu fuerteak, olatu handi xamarra dauden lekura aldin bat zoaz, zoaz pixkat prestatuta, taula handiagoak eramate dituzu, olatu handiagoak hartzeko aproposagoa dialako, igual fisikoki ere gehiago preparatzen zea, itxaso handia baldin badago, errexeago aurre egiteko, eta en cambio, olatu txikiago dauden lekutara jute mazea, tabla zabalagoak eta potolagoak diala olatu txikiak errexeago hartzeko, eta hola prestatzen ginen, más o menos, baina beti hemen geunden bitartean ordu asko sartu uretan,
Geroz eta ordu gehiago sarturetan ikuste gero baita komodoago zaude, eta batez ere hori. Itxasoaren egoera edo jokaera ere kontuan hartu beharreko da. Bai, badakizu batzutan aurre ikus dezakezu pixka bat zer egingo duen itsasoa, baina gero baita ere alde txarra eta ona da, batzutan ez dakizula zer egingo duen itsasoak eta zer egingo duten olatuan, orduan baita oki barrezu pixkat abilezia puntu hori egoerari adaptatzeko. Eta izan bartza baita nerean esan duen bezala intuitiboa. Ez pixkat jakin barrezu, ondo adaptatzen, pixkat lehenagotik jakin zein godun olatuak, nola jungo dan, gero marearen arabera ere olatuak zer egingo duen, orduan hori. Alde txarraketan dauzka, baina, bueno, azkenean izan bartza adaptatzeko gai. Ez egiten zen biltatzen, sartutzen gogo pixkat metaforiko jartzeko, orduan artea alde zuen bezala. Itxasoaren lagunere izan behar duzu, zergatik itxasoa zakarra badago zu. Ezin diozu hau egin. Bai, guztiz ados aukeni. Izan barria, azkenean, irakurri behar duzu itxasoaren egoeran ikuste sartu baino lehen, eta guk itxasoari aurka ezin dugu egin, orduan inbarria adaptatu. Eta izan barria, pixkat argia eta ikusi sartu baino lehen, korrontea hemen dago, aprobetxatuket korrontea nire alde, itxasora sartzeko barrura, hor atzean baldin badago olatu bat eta olatu hori hartu nahi, korronteari esker azkarra beritxiko naiz, gero enkanbio ateratzeko hortik ezingo naiz atera. Orduan beste nubaitetik, eta bai izan bartzea itxasoan lagun eta irakurri egoerak segun nola dauden, nola aprobetxatu gure alde, jakiteko, hori, bainoaz disfrutatzeko eta ez aukitzeko susturik. Horretaz itxasoa irakurri daiteke ez. Bai, ez da erresa, nik uste surfaren gauza zailenetariko bat, hasieran behintzat da, hori, interpretatzea pixkat itxasoa irakurtzea eta jakitea olatuak nola dauden. Baina azkenean nik uste ordu asko sartu behar diala, kirol guztietan bezala eta ez dala bakarrik ureta sartzea, baita ordu asko pasa behar dira ondartzan, itxasoa ikusten, olatuak ikusten eta hori, azkenean pixkanaka ikasten duzu irakurtzen eta horrek asko laguntzen du. Ezen unkitu indizka zagatik berak esan nuen, ikasten esan nuen, itxasoa irakurri baina gehiago eta nire poesia asko gustatu zen. Eta hori ere asko gustatu zen, zure adierazteko modua, ez? Bai. Azkenean, surfa hori, kirola izateaz aparte baita bizimodua da eta iruditzait dela oso kirol, hori, ez duzan bezala poetikoa. Baita asko konparatzen dut dantza egiteko formakitz. Azkenean surfean zoazenean da, azkenean dantza egitea bezala. Oreka! Bai, oreka eta segitu behar duzu olatuaren erritmoa. Zoaz, olatuaren erritmoarekin dantzan, abesti bat jartzen ditutenean bezala, azkenean dantzatzen zoaz abestiaren melodiarekin olokesa eta olatu bat azkenean surfatzeko garaian nik uste oso antzekoa dela. Beste alteako zaigu itxasoan edo estilo literario bat zagatik itxasoa ere musika izan daiteke ez? Bai, guztiz dauz, azkenean notak, olatuaren gora bera hori ez, izan liteke olatuaren, musikantako melodia partitura bat, bai. Musikaz, poetikoaz, aparte, zer da itxasoa zuretzat. Hori azkenean nik uste zuk esan bezala dela niretzako babesleku bat, eta babesleku bat izateaz aparte, hori iaia nire etxea bezala. Hor sentitzen naiz hori, zuretan oso komodo, lasai, eta hori, bai, azken finean babesleku bat. Itxasoa, niretzako babesleku bat. Txapelketetan ere ikasiko zenun mugurua lehenik jogatu gabeko baliabideak edo kontzeptuak ez.
pilo bat, azkenean, hori, ez dakiz, 9-10 urtekin hasiko nintzen surfean, eta gero ja 13-14 urterekin, igual lehenengo lehiaketak, eta hortik, oraindik ere jarraitzen den lehiatzen, ja ez lehenako maila, baina azkenen urte pilo bat eman ditut lehiaketa munduan, eta gauza pilo bat erakutsi dizkiate, gauza pilo bat, azkenean, baita surfa eta lehiaketa munduai esker, azken finean ni naiz, más o menos, gurasoen gati jasotako edukazioaz aparte, surfak eman dizkit gauza pilo bat, azkenean egin dutela ni naizen pertsona bain, ez? Eta hori, bai surfa eta bai lehiaketai eta baita surf libreai esker ikasitut gauza pilo bat, ezagutuet jende pilo bat, ezagutitut lehiku pilo bat baita, eta azken finean, surfari esker nago oso eskertuta. Ezan, eta surfilariak ondo ikusita zaudete, zergatik esaten da hautik, nosaken, ez dute izango ez, zergatik oso jokoa da eta polemika bat. Gero pertsona bakoitza izango da formateko. Baina nola etu beharko genuke surfa, kanpotik. Nik uste, kirol bezala iruditzen zait oso kirol polita, azkenen hori, zaudelako hori itxasoan, naturarekin kontaktuan, oso balore polita dauzka, eta kirol bezala iruditzen zait oso polita, gero, beste kirol mordoa ezela, baina hori, zentzu hortan dela oso kirol polita, balore asko erakusten ditunak, eta edozein pertsonak egin dezakela, bai, bakoitza bere maila egokituta, itxaso txikiagoakin batzuk, gero ja maila handiago daukazunean itxaso gehiagorekin edo olatu handiagorekin sartu zaitezke, baina nik uste dela bizipen asko ematen dizkizun kirola, orduan kanpotik ikusitan iruditzen zait oso kirol polita eta jendeak errespetatu beharko lukena. Gero, ez dakit esatezun jendeari buruz, esan izan surflari buruzula ikusten da. Gogoia, izango! Esan mota, aldeu. Gogoia, entzun eta eskotan surflariak ez daudela burutiko surfa egiteagatik, eta hori benetan bizateak entzako doa hau, eta baina gezue enazela isitzen, tabu bat iruditzen zergatik gezue plazera ematen dizuen zerbait surfak ezua zite derrigortuta. Ez, nik uste esan ez duna azkenean dala hori, esan oso kirol politan, da kirol bat azkenean engantxatu bezala iraizula. Iaia droga bat bezala orduan, surflari gehienak daude oso enfokatuta surfari eta azkenean, ikusten dutenean hori, olatu hona datozela edo olatu hona daudela uzten dute beste gauza guztiak eta ureta joaz. Eta daude demorazion, hori, olatu eta pendiente, olatu hona datozonera, honean joaz, egiz orduan. Horrek bere alde honak eta txarra dauzka, baino berez, ez da beste gauza, kirola egiten adia eta naturaz gozatzen orduan, nik uste gauza polita eta gauza hona dela. Negunun begirale bat ez dago profesional, baina bat urtatzen zitzaion taulatzea eta taulatu pare batzuk agapatzea eta bere hauzok zaz el loco del barrio, esaten zuten egoituta zaude, eta behin nire hauen egoituta zaude, eta beraiek zaudu gabe, baina utzi pakek ingotu nahi duna. Claro, beste inorri molestatzen ez dion bitartean, beste inorri minik ez badia egiten ez ezer, gozatzea eta disfrutatzea, surfataz ez dela beste dozein kiroletaz. Baita, hori... Surfaz, aparte, zeper ikasita edakazu. Bai, hori nik inun baita batxillerra bukatu ondoren. Artistikoa. Ez, nik inun batxiller zientifiko-teknologikoa inun.
eta orduan hori gero nintzen uste 4 bat urte hori Europako zirkuitoa eta munduko probak, zirkuitoko proba batzuk egiten, eta ja gero duela pare bat urte inun goi mailako zikloa efizientzia energetikoa eta eguzki energia buruzkoa. Eta gero praktikak eta hasi nintzen egiten, baina justo COVID-an asuntoakin konfinamentua eta bar, orduan kurtsoa bukatuta dakat, baina gero ez dut inoiz lan egin ikasitakoan. Baina, bueno, nabil hori anaiakin batea gaude, Goroseko Indarrako surf elkartean hor surf eskolan lanean, eta ni nago enkargatu bezala, eta gero emate ditugu ikastaroak eta baita teknifikazioko ikastaroak eta ja pixkat maila altuagoa daukaten mutil eta neskentzat. Gero, eta zuze urtetakoa zera. Ni naiz 94koa. Euskat orain 27 urte. Nik 24 ditut, ez galdetu dizu zergatik ezin zenitu praktikak egingo bila dela eta jota horregatik etorri zen burua gaztea izango. Hori, esan bezala, bukatu nun batxero, baina gero honintzen 4 urte ezer ikasi gabe, eta horren berriz gero hartzen ditun ikasketak bueltan, hori duela pare bat urte. Izan, badago zerbait bizitza ontan loa kentzen dizuna, zek preokupatzen zaitu. Bueno, hola, loa kentzen egitena pixkat da, gehien bat ikustetela, geroz eta kontaminazio gehiago da hola munduan, eta ezakit nola bukatuko mundu honek, eta gero atzetik datozenak nola aurkituko duten. Hori hola gehien bat kezkatzen ditena, eta geroz eta zailagoa dela hori dana kontrolatzea, eta bueno, nik uste gero jendea eta gizartea geroz eta kontzienteagoa dela, birziklatu inbar dela, eta kontsumoa murruztuta hori dana, baina, bueno, pixkanaka hori konpontzen di joan. Badakit ez dakazula alako bola magikorik edo ez zela sobina edo nidakidanez igual sobina zera eta enazen tegatu, baina zer guztetuko lutzaizuke menik urte pare batera iktea, non ikusten duzu zure burua. Bueno, oantxe bertan, hasi naiz, suhiltzaile izateko pixka prestatzen. Bueno, haindik ez naiz hasi temariakin, hain naiz... Oposaketan temariakin ez naiz, hain naiz ateatzen kamioia gidatzeko karneta, zelenik eta behin hori ate behar da. Orduan horrekin nabil, eta gustatuko litzaidake, hori, suhiltzaile bezala lanean ibiltzea hemendik urteat eta plazatera, eta hortxe izatea. Eta izanak ze musika entzuten du? Denetik. Segun ze momentutan nahon, musika bat beste, baino denetik aldetentzun punka, aldetentzun rapa, trapa baita baino oso modan daola, eta denetik pixkat. Dena beltza. Dena beltza? Ez. Batzutan beltza eta kritikakin eta zaitzera, baina bestatutan ere gustatzen zait musikala jantzutea, gero baita etxean lasai baldin banao, musika lasaia eta denetik. Segun baita ze animotan nahon, ze momentutan nahon. Guri animoa edaki iko duguzu eta bene mina izka etortzea gatzio. Zuri uken. Bilareko diego, uxoa, uxoa, Agur! Agur, arte!